Arratsaldeon ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur azaroak 7, astelena, asteragoaz titularrekin. TIP eta Z akordioen kontrako manifestazioa egin dute Iruñan. Altsasun orain dela 3 aste izandako liskarrekin zerikusia duten pintaketak agertu dira. Baztango alkate ohia den Garbine Elizegik epaiketa izan du bihar aroztegia proiektua pelotazo urbanistiko jotzeagatik. Foruzaingoak DNA aztarnak aurkitu ditu Tafallako sutea eragin zuen zigarrokinean. Osasunak porrota Alavesen aurkako Euskalderrian. Alaveseko zaleak kolpatu ditu Espainiako poliziak Sadarren. Baztan bidasoako mendibideek 200 kilometro izango ditu. Astelehen horretako albisteekin hasteko TIP eta Z akordioen aurka, sindikatu eta gizarte eragileek deituriko mobilizazioekin bat egin dute ehunka lagunek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Ehunka pertsona bildu dira larunbat honetan Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Iruñan Europar Batasunak Kanadarekin dagoeneko sinatua duen Z itunaren aurka. Baita Europar Batasunak eta Ameriketako estatu batuek elkarrekin sinatu nahi duten TIP itunaren kontra ere. Bata zein bestean merkataritza askeko ituna dira, manifestazioen antolatzaileen esanetan multinazionalei are eta boterik gehiago aitortuko dietenak herritarren eskubideen kaltetan. TIP Z ez herriek erabaki gure lurra eta eskubideak defenda ditzagun leloa zuten pankartak egon dira manifestazioak zabaltzen eta haien atzetik ehunka herritar. Euskal Herriko eskubide sozialen kartarekin eta TIP Z-aren aurkako kanpainarekin bat egin duten hainbat erakunde deituta egin dira protesta martxak. Izan ere, indarrak batzea erabaki dute itun mota horien aurkakotasuna ikustarazteko. Altsasun dugu albiste orain dela 3 aste gutxi gora behera, Koiska tabernan 2 guardia zibilen eta haien bikotekideen kontra izandako liskarren harira mehatxuak agertu dira tabernako paretan. Pikoletoekin aize falangerekin kasu irakurzitekeen gaur goizean Koiska tabernako paretetako batean. Mehatxu horiekin altxatu dira altsasun falangearen sinadurarekin idatzirik dauden mezuak dira. Joan den urriaren 15 istiluak izan ziren taberna horren inguruan. Hautsak garrotu ditu azken 3 asteetan urriaren 15ean altsasun 2 guardia zibil eta haien bikotekideen aurka izandako liskarrak. Bertsio kontrajarriak ere egon dira gai honen inguruan. Ez da lehenbiziko aldia falangeren sinadurarekin mehatxu pintaketak egin direla sakanan. Arbizun esaterako 4 zinegotziren izenak eta haien kontrako heriotza mehatxuak agertu ziren idatzita Arbizuko udaletxeko fatxadan 2009an. Bihar asteartea Baztango alkate ohi Garbine Elizegi epaituko dute aroztegia proiektua pelotazo urbanistiko jotzeagatik. Garbineri elkartasuna adierazi asmoz elkarretaratzea deitu du EH Bilduk. Garbine Elizegi Baztango alkate ohiak epaiketa izanen du Lekarozko aroztegia proiektua solasterakoan pelotazo urbanistiko hitzak erabiltzeagatik. Palazio de Aroztegia SL promotorak bide judiziala eraso gisa hartu duenaren bertze adibide bat da EH Bilduren erranetan. Azararen 8an, hau da bihar, izanen da epaiketa Iruñan. Horregatik, elkartasuna adierazteko eta jazarpen judiziala salatzeko elkarretaratzea antolatu du Baztango EH Bilduk bertan. Azararen 8 asteartea goizeko 9etan Iruñako auzitegiaren atean. Bertze kontu bat, foruzaingoak DNA aztarnak aurkitu ditu Tafallako sutea eragin zuen zigarrokinean. Orain, aztarna horiek norena diren jakiteko lanean ari dira. Foruzaingoa jakinarazi duenez, DNA aztarnak topatu dituzte sua eragin zuen zigarrokinean. Orain aztarna horiek norenak diren aurkitzea da lana. Iturri ofizialen arabera DNA-aren datuak nazioarteko kodiz programa sartu dituzte eta emaitzen zain daude. Oso posiblea da hala ere zigarrokinean aurkitutako DNA aztarnek ez bat egitea fitxategi horretan jasotzen direnekin. Orotara 3.800 hektarea inguru errezituen abuztu amaieran Tafalla eta Puiu artean piztutako suteak. Nekazaritzako lurrak eta basoak zeuden erretako eremuan. Tafalla aldea katastrofe eremu izendatzeko aukera mahai gainean jarri zuen Nafarroako gobernuak. Gerora jakinarazi denez, Pui parean A15 autobidetik jaurtitako zigarrokin batek eragin zuen sua. Eta kiroletan osasuna porrot gogorra jaso du Alavesen aurka jostatutako Euskalderrian.
Alabesek garaipena lortu zuen Osasunaren aurka sadarren jokatu den Euskal Derbian eta oso garrantzitsuak diren 3 puntu eskuratu ditu. Osasuna jaitsiera postuetan iritsi da Ligako geldialdira. Arabako talde izan zen nagusi lehen zatian eta abagune onak izan zituen. Norgehiagokako bigarren minutuan Nauzet atezainak goleko marratik atera zuen Tokeroren errematea. Alabeseko jokalariek gola izan zela eskatu zuten, baina baloiak ez zuen marra guztiz gainditu. Osasunako atezainak lan eskerga izan zuen lehen 45 minutuetan eta 27. minutuan bisitarien beste gol bat eragotzi zuen De Las Cuevasen erremateari erantzun bikaina emanda. Osasunak abagune argi bakarra izan zuen lehen zatian, korner baten bidez. Bigarren zatian Osasuna erasokorrago zelairatu zen eta 59. minutuan markagailuan aurrea hartzeko aukera izan zuen. Patxeko atezainak ordea oso ondo desbideratu zuen Keran Kodroren jaurtiketa. Abagune horren ostean partida guztiz parekatu zen eta bi taldetako batek ere ez zuen baloiaren jabe izatea lortu, ez da abagune argirik izan ere. Baina norgehiagokako 75. minutuan Teo Hernandezek barnekaldi ona egin eta area barruan David García falta egin zion. Epaileak Alavesen aldeko penaltia aderazi zuen eta Cristian Santosek ez zuen 11 metrotatik huts egin. Azken minutuetan Osasunak erasora joana izan zuen, baina Alavesek ondo eutsi zien gorritxoen erasoaldiei. Horren bestez, Arabako taldeak eraman zituen 3 puntuak sadarretik. Eta albiste honekin lotuta, partida amaitu eta gero Espainiako poliziak Alaveseko zaleen kontra jo zuen. Partida amaituta arabar zaleen kontra oldartu zen Espainiako polizia, borrekin kolpatuta aldez aurretik inongo loiskarrik egon gabe. Larun batean Osasuna eta Alavesen aurkako Euskal Derbia bukatzean eta liskarrik izan gabe, Alaveseko zaleen kontra hasi ziren estadioan zeuden Espainiako poliziak borrak eskuetan oldarkor eta hainbat zale kolpatu zituzten. Zale batek grabatutako irudietan ageri da poliziaren karga. Bertan zeudenek geratzeko eskatu baizieten ere, ekinean segitu zuten poliziek. Eta kiroletan ere, Baztanbidasoak mendibideen 200 kilometro izango ditu. Ibilbide luzeen berri eman digu Pablo Oloron, Nafarroako Mendi eta Eskalada Federazioko kideak. Honako bide hauek guztiek Baztanbidasoako GR bidezken sarea osatzen dute. GR11 eta GR12 bideen arteko lotura Bidasoako trekina, GRT bortz kulunka bidea eta GR nagusien kanpo eraztunak. Pirineotan barna doazen Espainiako GR11 Pirineotako ibilbidea, GR10 ibilbidea Frantziarra eta GR12 Euskal Herriko ibilbidea. Sareak 200 kilometrotik gora ditu eta ibilbitariari aukera desberdinetako ibilaldia planifikatzeko parada ematen dio distantziari dagokionez, zeharraldiak, zirkularrak, begizta formakoak eta abar zein iraupenari buruzkoak ordu batzuk edo egun batzuk. Hango zen aldean, hemen Nafarroan baitugu gerria, aspaldiko gerri batzuk, jaginak, mantenduak, hori importantea da, ez da bakarrik egitea sortzea gerrea, baizik eta gero mantentzea. Batzuetan egiten dira bideak, markatzen dira bideak, baina ez dira mantentzen. Orduan, jendea galtzen da, eta ez dugu lortzen nahi duguna, baizik eta hori jendea ezagutu, ez galdu, eta disfrutatzea mendian. Hemen baziren gerre batzuk, alde batetik badira gerra amaika, Pinetako ibilbidea Hondarribitik kalto ikusa joten dena, gerra emabi, gerra amaika joten da, sartzen da San Anton urtegitik, Endaratik, beratik pasatzen da, Lezakatik ere bai, eta gero Lizaritatik eta hango kordaletik, mendi kordaletik, Elizondoraino. Eta Elizondotik, Urkiagaraino, eta bar. Hori Baztan aldean eta Bidaso aldean. Eta bezatik bada gerra amabi, hori Euskal Herriko bilbidea. Enkarterritan hasten dena eta Belaguan bukatzen dena. Hori Banalar lerroaren konteritan Mediterraneko aldeko Banalar lerroa hartzen du eta handikan Uztakortatik Bustamorroraino. Hau da, Bustamorroraino joten dena. Bidasoa eta Baztan aldean. Orduan, lotu ditugu bi bide horiek. Alde batetik, enlazeak egin ditugu, lotuniak. Orduan, jaten dira, Lezakatik hasten da, hori, Bidaso aldetik, Bidasoko itzulia sortu dugu. Geroko antzekoa da, eta orduan, alde batetik bada Lezaka, Lakaingo lepoa, Bustitza bada Ardatza, eta gero handikan joten da Uztakortaraino. Eta Baztan aldean sortu dugu kulunkabidea, modukoa,
azten da Elizondon, eta honek GRT, ditzen da GRT transfronteriza edo, alde betekan, Gerra Amaika, Pirinioetako ibilbidea, eta Gerra Amar iparraldeko Pirinioetako ibilbidea lotzen dolakoz. Hau da, ez bakarrik hegoaldeko gerreak lotzen ditugu, baizik eta ere iparraldeko gerreak hartzen dugu. Bidekariak oso paisaia desberdinak aurkituko ditu, hala nola, pagadi sakonak, mendilepoak, ikuspegi zabaleko tontorrak, isurialdeen panalerrotik doazen bideak eta abar, batzuetan desnibelak handi xamarrak izan daitezke, baina bideek ez dute inolako zailtasun teknikorik. Nafarroako mendialdeko ibarrorien paisajeen eta herrien edertasuna zein bertako jendearen adeitasunaz gozatzeko aukera eskainiko du. Nafarroako gobernua diruz lagundu du sarearen sorrera, baita Nafarroako gainerako ibilbide luzeko bideak ere eta dozenaka pertsona voluntarioen lanari esker egin ahal izan dira ibilbide luze hauek. Pabloren elkarrezketa guztia ikusteko aukera izan duzu albistegi hauen ondotik, egunez egun Iruña herriko hotsak eta zarata saioan. Eta guraldetik bertzarik ez, mi esker zuen arratagatik eta arratsalde ona izan. Orain eguraldiaren iragarpenarekin utziko zaituztegu. Bihar arte. Iruñeko eta Elizondoko zeruari begira jarrita gaur hodeitsu egongo da eta noizbehinka zaparradak botako ditu ere. Elurkota 800 eta 900 metro inguruan egongo da, ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da nagusi eta temperatura jaitsi egingo da. Iruñan 9 graduko maximak eta 2 gradutako minimak utziz eta 7 graduko maximak eta 3 gradutako minimak Elizondon. Baztanaldean ere ekaitza leher daiteke noizbehinka eta txingorra ere bota dezake. Nafarroan gaur aldaketa gutxi espero da, ipar partean eta erdialdean zaparradak botako ditu, gainera noizean behin trumoiak jo eta txingorra ere bota dezake, hegoaldean ordea tarteka ostarteak zabaldu daitezke, zaparradak gainera ez dira hain ugariak izango. Mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta giro hotza eukiko dugu. Elurkota 800 eta 1000 metro artean kokatuko da. Bihar asteartean euriarekin jarraituko dugu, baina arratsalderako giroak zertxobait egingo du hobera. Egunaren lehenengo partean zaparradak botako ditu iparraldean batez ere, mendebal edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da berriz ere eta arratsaldean atertzera egingo du. Haizea hego-mendebaldera aldatuz joango da eta ostarte batzuk zabalduko dira orduan. Egunak aurrera egin ahala, elurkotak ere gora egingo du. Goizaldean 800 metro inguruan egongo da, baina arratsalderako 1300–1400 metrora igoko da. Eta asteazkenean eguraldiak txarrera egingo du berriz ere, goizean fronte bat sartuko da eta zerua estalita geratuko da, euria erruz egingo du orduan, sarriago ipar partean eta arratsalderako atertzen joango da. Temperaturak apur bat gora egingo du ere. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan,
produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.